Orain Edu Apodaca goizeko azken hitzaldia emango dugu. Bueno, Edu EHUko irakasle eta ikerlaria da, soziologian, eta bueno, irakurri izan dizkiogu gauza ugari azken urteetan, Jakinen ere bai. Eta, bueno, iruditeriaren ikastaro honen izenburuan, iruditeri berrien bila, iruditeri hitza edo imaginarioa, hain zuzen, Edukin kontrastean, sortutako ikastaroaren bigarren partearen tituloa hortik etorri zen, ez? Nolabait, Eduk esan zigun, bai, utopiaz hitz egiteko iruditeriaz hitz egin behar da, ez da? Bueno, berak orain emango digun hitzaldia, uste dut ere goiz honetan, aipatu da behin eta berriz, edo behin baino gehiagotan, eta da nolabait, praxia eta pragmatismoa eta utopia, ez? Beste modu batea esan da, erradikaltasuna eta pragmatismoa nola ezkontzen diren edo zer gertatzen dan horrekin, ez da? Aurkeztu zaitut edo zure txanda. Eskerrik asko, ura nahi dut. Bueno, egia esan, iruditeriarena ahaztuta daukate. Utopiari buruz, bueno, egun on, eskerrik asko danori. Utopiari buruz hitz egitera gonbidatu ninduten, eta orduan nik berehala pentsatu nuen, bueno, utopiaren kontra hitz egingo dut, eta pragmatismoa defendatuko dut, eta horretara etorri naiz. Baina, bueno, gero aurkezpena, bueno, hau prestatzen ibili naiz eta azkenean nahiko utopiazalea atera zait. Baina helburua azkenean hori da, pragmatismoa defendatzera etorri naiz. Batez ere, orain atera da gainera, Iñakik aipatu du Marx eta Engels, eta Marx eta Engelsen ikuspuntua hartuko du niretzat, hori izango da nire jarrera, eta haien tesiak edo defendatu, bueno, egokituta, moldatuta nahi duzuen moduan, baina azkenean horiei eutsi nahi diet. Bueno, nire aurkezpen honek alde bi ditu, bata txarra eta bestea ona. Txarra da oso luzea dela, ez dugu astirik izango, orduan moztu ahal didazue nahi duzuenean edo ordua denean, Lorea, mesedez, 5 minutu lehenago abisatu. Eta, ona da asko esanda dagoela. Albak ere, nolabait ireki duen ildotik joko dut nik, eta gauza asko, nolabait esanda daude. Beste batzuk adibidez Idurrek orain aipatu dituenak. Bueno, ni oso trebea ez naiz honekin, Zelan pasatzen da hurrengora? Bueno, hemen daukazue zerbait gertatzen da, ez da ikusten ondo. Bekoa dago moztuta. Vale, orain bai. Bueno, abiapuntu bat behar nuen eta abiapuntua gure egoera da. Mark Fisherrek jarri zion izen on bat, nire ustez, errealismo kapitalistan bizi gara. Errealismo sozialistaren ildotik hartu zuen, ideia hori, eta azkenean gure errealitatea ulertzeko eta bizitzeko daukagun modua azkenean, nolabait mugatuta dago errealismo kapitalista deitu ahal dugun, paradigma, imaginario, iruditeria, pentsamendu, sentimendu, modu askotara deitu ahal diogu, baina azkenean horrek mugatzen du errealitatea bizitzeko dugun modua. Atzera egiten baldin badugu orain dela 30 urte inguru, hogeigarren mendearen bukaeran, zabaldu ziren bi esaldi nahiko, nik esango nuke programatikoak errealismo kapitalistaren oinarriak zein diren ulertzeko. Lehenengoa oso ezagun, bueno, biak dira oso ezagunak eta holakoetan Fisherrek berak erabiltzen ditu liburu horretan. Lehenengoa, Zizek eta Jamesonen, esaldi hori, errezagoa da munduaren bukaera irudikatzea kapitalismoarena baino, ez dakit hortan jarraitzen dugun, orain dela 30 urte botatako esaldi bada, eta bestea Margaret Thatcherri edo egozten diogun, hori, ez dago alternatibarik, ez dago, hau da daukaguna. Bere momentuan izan zen, kasi-kasi hauteskunde lelo bat, gu gara alternatibarik hoberena esateko, baina gero hortik gutxira bihurtu zen, ez, ez, ez dago besterik. Neoliberalismo, kapitalismoa eta hau, hemen dagoena, besterik ez dago. Bueno, horri kritika egin behar diogu, baina azkenean hori, ikusten dugu hori dela, nik askotan erabiltzen dut hitz hori fatalismo bat, hau da, orain momentu honetan, gure imaginario kolektibo nagusia hegemonikoa imaginario fatalista bat da. Ez dago alternatibarik, hau da dagoena. Eta horrek ematen gaitu, jakina, ezintasun kolektibo batera, ezintasun kolektibo, batez ere azpimarratu behar da hori, gero esango dut zergatik. Eta onarpen, batzuetan, ohargabe batera, eta azkenean onarpen hori da sistema eta errealitatearen biolentzia onartzera. Fatalismoa, ezintasuna, etsipena eta biolentziaren onarpena. Biolentzia kasu honetan, askotan esaten dugu, biolentzia simbolikoa, estrukturala, instituzionala, berdin zait. Azkenean da, errealitate bat besterik ez dagoela eta ezin dela ezer egin, eta ez dagoela alternatibarik onartzen duzunean, onartzen duzu une horretan, errealitate hori ezartzeko dagoen biolentzia osoa. Eta azkenean hori da, hitz egin da, ez? Ez dago utopiarik, distopietan bizi gara, distopiek hobeto esan elikatzen dute gure imaginarioa, gure imaginarioa distopiez beteta dago. Bai, baina azkenean utopia bat badugu, eta utopia hori utopia neoliberala da. Bueno, hona ekarri dute, hau oso ezaguna da, baina, a ber, ondo, ikusten da, ikusi baino ez dugu egingo ez da entzuten. Bueno, ezagutzen duzue pelikula, seguruenera, distopia bat, hor, pelikula hau, nik esango nuke, bueno, natibo neoliberalentzat, euren nolabait, ipuin euren mitoa dela, bueno, natibo neoliberalak, hogeigarren mende, hogeita batgarren mende honetan jaiotakoei deitzen diet, baina gu ere nahiko natibizatuta gaude, ez? Hemen ikusten da oso ondo zein den azkenean, utopia neoliberalaren, mezu nagusia eta horrexegatik ere zein den egitura, ez? Danok danon kontra. Lehia, guztion kontrako lehia. Eta lehia horretan bakarrik zeure buruaz arduratu, hau da, akabatu behar dituzu beste guztiak, joko bat da, baina ez da jokoa, ez da jolasa. Irabazi ala galdu, eta bakarrik zeure burua, baina ez daukazu, eh? Eta horretarako, trebatu behar zara. Bueno, pelikula ezagutzen baldin baduzue gehiago esan daiteke, baina horrekin nahikoa da. Hor ikusten da eszena horretan nola hasten den jokoa, nola hasten diren elkar hiltzen, nola hasten diren irabazteko grina horretan edo zer egiten, nola hasten diren, bueno, distopia bat da argi eta garbi, baina aldi berean gure garaiaren metafora edo analogia oso oso esanguratsua nire ustez. Bueno, ezagutzen duzue, pasako dut. Bueno, hor hasten dira. Bueno, nik, eske holan irudikatzen dut, batez ere gazte jendia, nik ikusten dudanean curriculuma egiten, ikusten dudanean oposizioak egiten, hau irudikatzen dut. Ez? Nik esaten dut, gure alaben bizitza hau da. Edo hau izango da. Hori bai, gutxienez, gerlari trebeena neska da. Hori ere esaten diegu alabei. Bueno, pasako dugu, ez? Hemen daukazue oso laburtuta zer den hori, ez naiz sartuko, ze azkenean, esan dudana, lehia, azkenean kontsumo eta gozamena da daukagun, helburu hori, distopia neoliberalaren helburu nagusia nork ahalik eta gehien gozatzea eta horretarako kontsumitzea da, eta horretarako ditugu bi bide nolabait, goiko bidea hartzen baldin badugu, irudia, estiloa, branding hori, kanporatu, publiko egin, jendearen sostengua jaso, eta honela arrakasta lortuko dugu eta beste bidea, betikoa, errendimendua, eta errendimendurako, beharko ditugu finantziazio bai moneta aldetik edo diru aldetik, baina baita, finantziazio psikiko bat, motivazioa deitzen dugun hori, eta horretarako, etengabe motibatu beharko dira, eta bar, eta bar. Bueno, esan dudana, distopia bat badugu. Zer, orain joaten zait atzera. Bueno, Baina distopia horren kontra, lehen aipatu ditudan esaldi horiek sortu ziren garaian, apur bat geroago hasi ziren mundu foro sozialak, eta niretzat oso sintomatikoak dira mundu foro sozial horietan erabili diren lelo nagusiak. Hor dituzue hiru, niretzat nahiko mugarri diren hiru. Lehenengo mundu foro sozialean erabiltzen leloa hori da. Bestelako mundu bat posiblea da, posiblea da, posiblea da. 16an beharrezkoa da. Salto bat dago hortan, ez? Eta aurtengoan, hor daukazue, portugesez Brasilen egingo da, eta edo, da, eta portugesez dago eustea edo erresistitzea, sortzea da, eustea, eraldatzea da. Erresistitzea, horretara heldu gara, bestelako mundu bat posible den horretatik. Bueno, bakoitzak egin dezake bere irakurketa, nik egiten dudan irakurketa bakarra da, utopiatik pragmatismora, hauek ere, utopiatik pragmatismora jo dutela nolabait, eta horrek, neurri batean gure giro politiko-kulturala, hemengo giro politiko-kulturala, munduko giro horrekin, batzen edo parekatzen du. Bai, barkatu. Bueno, horren bestez, esan dudan moduan, nik defendatu nahiko nuke antifatalismo bat, baina antifatalismo pragmatiko bat, eta aldi berean utopia zalea. Zer esan nahi dut horrekin guztiarekin? Bueno, lehen ere esan da, utopia, betetzerik ez badago, ilusio hutsa da. Gauzatu behar da. Eta gauzatu ahal izateko asmatu behar dira bideak. Eta bide horiek ezin dira asmatu utopiaren tokian, kontrakoa. Asmatu behar dira oso erreala den gure distopia honetan esate baterako, gure errealitatean. Baina, defendatuko dut, orduan, pragmatiko jokatu behar dela, utopiak betetze aldera, eta pragmatismo horrek badituela bi ezaugarri nagusi. Lehenengoa, fatalismoaren kontra gauzak efektiboki egin behar direla, hau da, behar ditugula, utopia zentzu horiek gauzatu, eta bestetik, hitzaren jatorrira baldin bagoaz, hor daukazue tapakmata, bizi kontuak, jendearen bizi kontu xumeak, arazo materialak, eta horiek ezin dira baztertu, eta kontrakoa, horietatik abiatu behar gara, eta horiei eman behar zaie nolabait, erantzun bat. Bihar, gaur, bihar, hemen arituko dira, bueno, hainbat, nolabait, praxiri buruz, eta hain zuzen oso pragmatikoa dira, eta oso lotuta daude, bizi kontu edo ta pragmata horiei. Bizi kontu, arazo materialak eta bar. Hau dana esaten dut gero nuen esateko, baina esan ahal dut orain. Nik uste dut pragmatismo hitza eta kontzeptua eta azken finean politika bera oparitu zaiola eskumari. Eta hori ere, kritikatu behar dala, eta eskumak eta eskuinak bueno, eskuinak orokorrean pragmatiko hitza, pragmatismo hitza eta horiek erabiltzen dituenean tranpa egiten duela. Eta tranpa hori nolabait, kritikatzea, neurri batean aldaketa alternatiba, eraldaketa iraultza edo holakorik defendatzen duenari dagokiola eta egin behar duen lan bat dela. Ezin zaio oparitu, ez pragmatismoa, ez praktika, ez pragmatikoa, ez holako hitzak. Horiek, modu zabal batean esan da, ezkerraren ondarea dira. Bueno, hasiko naiz beraz bidaitxo bat egiten, utopia, pragmatismoa eta praxia, jorratu nahi ditu, oso egia esan sakon edo azaletik, jorratu ahal dira, baina lotu nahi ditu hirurak. Lehenengo, lehen esan dudan moduan, eta ez dute, utopia pribatuak baditugu, baina utopia pribatua da hori lehen ikusi dugun hori, lehiatu eta gainditu, irabazi eta arrakasta izan. Baina banaka, banaka. Utopia neoliberalean, utopia hori betetzea pertsonari edo norberari dagokio eta banaka egiteko lan bat da. Albak esan du lehen eta kontatu du utopia zahar, utopia berri arteko diferentzia hori. Nik uste dut ja historia horretan asko ikusten da nola ikasi den, ikasi dugun, utopia diseinu oro hartzaileak eta nolabait oso zehatzak eta nolakoa izango den sortu behar den edo sortu beharko litzatekeen mundu hori erabat zehaztea jotzen duten kontakizunak, liburuak, pelikulak eta horiek, azkenean horiekin guztiekin, ez dakit nik, bueno, deskonfiantza bat izan behar dugu, eta horiek alde batera utzi beharko genituzke eta pentsatu gehien bat modu zehatz gabe batean, ideal utopikoetan bai, baina ez, irudi utopiko zehatz edo nahi baldin baduzue programa utopiko zehatz nola sortu eta abar. Hobe hor duan moduan jarrita, ideal utopikoak eta irudimen utopikoari, aukera ematea, irudimen utopikoz sortutako signifikatze edo esangura berriak, horiek sortzeari garrantzia emon, eta ez horren beste, hori utopia. Baina bueno, hori nik uste dut, Albak, ondo, azaldu duela, fase hori nolabait egina dagoela. Nik esaten dut beti, hartzen baldin badugu adibidez Mororena edo bueno, Campanella edo utopia klasikoak, ernazimendukoak edo gerokoak, berehala, guretzat berehala bihurtzen dira distopia. Hasten gara irakurtzen eta baina nola hau. Nahiko batzuetan talka egiten dugu, han esaten dutenarekin, claro, ez direla gu, ez dira gureak. Garaian garaikoa dira, eta beste garai batean idatzitakoak, guk orain idatzi ahal ditugun modukoak ez dira izango biharkoak. Baina aldi berean ikusten dugu utopia horietan badagoela zerbait guretzat oraindik utopikoa izan daitekeena, adibidez berdintasuna, justizia, askatasuna. Horiei garrantzia ematen baldin badiegu, badakigu gero osatu behar ditugula, zehaztu behar ditugula, eta batez ere gauzatu behar ditugula gure eguneroko bizitzetan eta gure inguruko eta, errealitate hurbilean. Hori da niretzat importanteena, eta ez deskripzio hori, hori literaturan, zineman eta egin beharko dute, eta holan erikatuko dute gure imaginarioa, baina azkenean bigarren horretara, hau da, esangura berri horiek eta esangura guztiak gurariak dira, gurari berri horiek nola beteko ditugun, niretzat importanteagoa da. Zein da utopien funtzioa galdetzen diot nere buruari hemen, eta erantzuna azkenean da zertarako ditugun utopiak pentsatu behar dugu, zertarako nahi ditugu, utopia beti lotzen da aldaketarekin, beti. Eta, ilusioarekin ere bai, edo beste modu batera esan da aldaketa pizteko behar dugun ilusio eta behar dugun nolabait, eraginkortasunarekin. Ilusio hutsa sortzeko ez dira, eta ez dira izan behar. Ekimenari, egiten dugunari, zentzua emateko bai. Baina zentzua, ilusio baino lehenago. Ekintzari zentzua emateko, eta honela ekintza pizteko. Eta lehen aipatu da, ezkortasunetik ekintzara pasatzeko behar ditugu utopiak. Zertarako behar ditugu utopiak? Ezkortasunetik ekintzara pasatzeko. Hori izango litzateke nire erantzuna. Beste modu batera esan da. Ezkortasunetik abiatzen baldin bagara, beti ez gara abiatzen, hain zuzen gure nolabait egoera ezkor, txar, gure min, gure oinaze horretatik. Batzuetan bestearen, oinazetik abiatzen gara, elkartasunagatik edo, baina azkenean nolabait alde ezkor horretatik. Eta askotan abiapuntua hori hor daukazuen hori da, hau ezin da izan, eta beste zerbait behar dugu, beste mundu bat behar dugu edo beste ez dakit zer. Bestelakoa behar dugu eta hau ezin da izan. Hau ezin da izan, hau ezinezkoa da. Eta egia da, daukagun errealitatea, errealismo kapitalista hori esate baterako ezinezkoa da, ezin da izan. Eta gainera ez hori bakarrik, erakutsi behar dugu ezinezkoa dela. Baina hortan ezin gara geratu. Utopia behar dugu, claro, hau ezin da izan eta zer behar dugu? Zer egin behar dugu? Zer egingo dugu? Nora jo behar dugu? Bestelako, esan dudan moduan, bestelakoaren guraria piztu behar dugu. Hau ezin da izan, goazen ez, baina nola egingo dugu hori? Eta nere mezu bakarra benetan esaldi batean da, hori egin behar da, daukagun, egoera ezkor eta nolabait errealista horretatik, nik beste modu batera esaten dut, hori sortu behar da, daukagun egoera material honetatik. Hori marxismoaren, irakaspen bat baino ez da. Eta hori egin behar da, oraingo Sufrimendu, pasio, nolabait, pasio hitza erabili zuen Marxek, behin, bitan, hirutan, ez asko, baina hain zuzen, aldaketa eta nolabait ekintza, eta berak esango zuen moduan praxi, iraultzailea sortu behar da pasio horietatik, pasio horiek gainditzeko, daukagun mundu honetatik, daukagun errealitate honetatik, hurrengo urrats bat asmatzen. Ikusiko dugu. Bueno, beraz, abiapuntu hau, aurrera. Hemen daukazue adibide bat. Esan nahi dudana irudikatzeko. Adibideak oso txarra direnez, ni beti esaten dut, adibideek mendekoa hartzen dute. Hemen daukazue, lehenengo, nik esan dudan, gurari edo esan gura, ideal utopiko horiek hemen daude bi, justizia eta berdintasuna. Ezkortasunetik ideal utopiko zehaztu gabeak sortzen dira, hau ezin da izan, hau injustua da, justizia behar dugu. Errealitatearen analisis kritiko batetik abiatu beharko ginateke, sentimendua da hau ezin da izan, ezintasunaren edo ezinezkotasunaren eta jasanezinaren sentimendu horretatik urrats bat egin eta analisi kritiko hori egin, eta justizia eta berdintasuna esate baterako zehaztuko genuke, zehatz bide batean ari gara, zehaztuko genuke genero adibidez, generoz gaindiko berdintasunean, edo arrazaz gaindiko berdintasunean, berdintasunaren kasuan edo nahi baldin baduzue. Joera utopikoak materializatze aldera, materializatu hitzak dituen konnotazio guztiarekin. Justizia materiala sortzera, berdintasun materiala sortzera. Eta hurrengo urratsa, adibidez, kasi-kasi esan dezakegu programatikoa dela, herriko jaietan libre bizitzeko ahaleginak egingo ditugu, ahalegin horiek zehaztuko ditugu, gelakideen artean esate baterako berdintasuna lortzeko ariketak egingo ditugu eskoletan, eta abarretan. Hemen dagoenak hartzen du zentzua hemendik. Justiziatik, berdintasunetik, eta ideal utopikoa dira, ze hasten baldin bagara justizia zehaztu nahian, azkenean hasten gara bide honetan. Eta justiziari buruz bakoitzak eduki ahal du bere irudikapena, bere sentimendua, bere zena, baina ez dakit ados jarriko ginatekeen. Baina bide horretan adostu behar dugu zer egingo dugun, imaginario horretan sortzen diren ideal guradi horiek bete ahal izateko. Beraz, zentzua hemendik dator, baina zentzu hori gauzatu behar da, egikaritu behar da, eta hori egiten da gure jardunetan. Edo gure, nahi baldin baduzue, jardun egunerokoetan eta gure eguneroko politiketan. Hemen ikusten da, marra gorri bat jartzen baldin badugu erdian, goitik bera, bueno, marratik bera, hobeto esan, esparru imaginarioa dugu, simbolikoa, eta goian berriz jardunak, egin beharreko jardunak. Nik uste dut honekin geratzen dela apur bet, azalduta esan nahi dudan guztia. Eta azkenean, lotzea hemen goian dagoena eta hemen behean dagoena, hori izan behar dela praxi eraldatzaile, iraultzaile baten lana. Bueno, izan behar dela ez, holakoa dela, esan nahi dut. Beraz, galdera, baldin bada lehengo galdera egin dudan galdera izan da zertarako orain nola egin hori, eta nola egin gainera holan izan dadin, hau da, benetan ikus dezagun, gure jardunetan zentzu utopiko hori betetzen ari garela, eta horrexegatik ere jardun horiek ikuspuntu horretatik zentzuzkoa direla, zentzua daukatela, eta beste aldetik ikusteko, nolabait utopia betegarria edo gauzagarria edo holako zerbait esan genezake badela, eta fatalismo horretatik ihes egiteko. Horretarako pentsatu behar dugu, lehendabiziko urratsa jarri dut hor, urrats gehiago daude, baina pentsatu behar dugu, planteamendua beti dela planteamendu hipotetiko bat, eta ez hain zuzen, planteamendu nolabait doktrinario eta itxi bat, hipotesia planteatu behar ditugu. Batez ere, hipotesi horiek lan hipotesi gisa. Zer da lan hipotesi bat? Hemen daukazue apur bet azalduta, egoera edo gertakari edo arazo bati buruzko ikerketan eta esplorazio jardunean, ekintzak gidatzen dituen ideia, susmoa, irudipena. Beste modu batera esan da, ideal utopiko hori izan litekena. Egiaztatu behar den azalpena eta konponbidea da. Egiaztatu. Eta egiaztatzen ez badugu esperimentu batean bezala, atzera egin eta beste bat asmatu. Gauzatu behar den proiektua, danak dira. Nik garrantzia handia ematen diot horri, xedeari. Ideal utopikoak ezin dira pentsatu ez printzipio eta ez dogma gisa. Pentsatu behar dira beti xede moduan. Eta xedea beti dago aurrean eta beti dago egiten dugunaren ostean. Beti da efektua eta ez da abiapuntua. Horrexegatik, efektuetan, pragmatismoak hori esaten digu, efektuetan begiratu behar dugu benetan egiaztatzen ari garen, gauzatzen ari garen, egikaritzen ari garen ideal utopiko hori. Bueno, adibide bat. Hipotesi komunista. Badiuk holan planteatzen du komunismoa. Komunismo hipotesi bat da. Justizia hipotesi bat izan daitekeen moduan, edo berdintasuna hipotesi bat izan daitekeen moduan. Hipotesia hasieran izango da oso zabala eta oso nolabait zehaztu gabea, esan dudan moduan, baina gero lan hipotesi bihurtuko dugu gure jardunetan. Hemen daukazue adibidez, bueno, berak zelan azaltzen duen hipotesi komunista, eta zer den hipotesi bat, ez? Hipotesi bat ez da adimenaren suposizio fantasiatsu bat, ez da irudimenaren asmazio sinesgarri edo sinestezin bat, ez da hori. Esperimentu gisa ulertu behar dugu. Pentsamenduaren eskema orokor gisa. Esperientzia konkretuak sortu ditzakeena, esperientzia konkretuak, hori azpimarratu dut. Eta horrela, ezarian gorpuztu eta egiaztatu ahal dena. Hipotesiak egiaztatu behar dira. Hipotesi komunistak, ideiak, alegia, ideia komunistak ematen digun eskema baten posibilitate eta esperimentazioa eskaintzen dizkigu. Posibilitatea eta esperimentazioa. Hitz horiek ez dira askotan entzuten, posibilitate, esperimentazioa politikan, baina Badiuk holan defendatzen du. Zehazten du hipotesi komunista hori zertan den. Zehazten du, zehaztu behar delako. Ekoizpen prozesuaren despribatizazioa adibidez. Estatuaren desagerrapena eta lana bere polimorfismoan, hau da lan banaketa gainditu beharko genuke, eta abar, eta abar. Eta esaten du, komunistek oraingo egoeran irudikatu daitezkeen era politikoa zehaztu behar dituzte. Oraingo egoeran pentsatzeko modukoak diren politikak. Oraingo egoeran egin daitezkeenak. Ez, bueno, barkatu, hurrengo urratsaren irudikapen sinesgarriak behar dira. Eta horiek lortu ezean, esaten du, edozein mugimendu iraultzaile kale itsuan sartzen da. Ez du interbideik. Eta gehiago esaten du. Ez dugu egin behar etorkizuneko paradisoaren margolan gartzu bat, erakargarria, pizgarria. Ez dugu hori egin behar. Hori zen, hain zuzen, Marxek asko kritikatu zuen, bueno, eta Engels, beti bikotea, kritikatu zuten, sozialista utopikoen jarrera. Margolan eder hori, detaile guztiekin egin nahi izan zuten, baina ez zuten esaten nola joango zen, hara. Ez zuten bideari buruz gauza handirik esaten, eta gainera beti abstrakzio, eta beti abstrakzio nolabait, arraroetan ibiltzen ziren. Beraz, laburtuta, hipotesi pragmatikoaren bidea hau izango litzateke. Ideia utopiko horiek ditugu, edo ideia utopikoa besterik gabe, irudimenezko esangura gauzatzeko bideari ekin behar diogu, hori egin behar dugu lan hipotesi moduan, lan hipotesia berriro esaten dut, egiaztatu behar den zerbait da, ez susmo bat, ideia bat, gure ekintza, gure jarduna gidatuko duena, baina hain zuzen hori gauzatze aldera. Eta efektuak aztertu behar ditugu. Aztertu behar ditugu. Eta zein da azkenean balio neurgailua? Ze ebaluazio edo azterketa hori egiteko zer erabiliko dugun? Ideia utopikoa. Zein neurritan, zein aldetan, zein modutan gauzatu den edo ez den gauzatu. Gauzatzen ez bada, berehala ikusten dugu ekintza horiek ez daukatela zentzu, gutxienez zentzu utopiko eraldatzaile hori. Eta, bueno, hortan eztabaidak izango ditugu beti. Eta hortan eztabaida nolabait ideologiko, diskursibo, estrategikoa izango dugu beti, beti egongo da zabalik. Zein neurritan gauzatu den edo ez den gauzatu. Baina nik uste dut, gizarte mugimenduetan, aldaketa sozialean eta holako jardunetan ibiltzen den orok bak duela, batez ere urteetan ibili baldin bada, baduela, Zenbat jakiteko betetzen ari den, zentzu hori betetzen ari den edo ez. Esango nuke hori jakintza praktiko hori zena, deitu ahal diogu, badugula. Eta hori hain zuzen, pragmatismo iraultzaileari holan deituko nioke, dagokion jakintza baino ez da. Pragmatismoari buruz lau kontu. Lehenengo, lehen esan dudan moduan, eskumari edo nahi baldin baduzue aldaketarik nahi, aldaketa sakonik eta ez dakit zer nahi ez duenari oparitutako hitzak eta kontzeptua da. Eta opari hori nolabait kendu behar diegu. Boterearen pragmatismoa da hori, pragmatismo errealista edo dogmatikoa. Azkenean, pragmatismo horrek bakarrik esaten du gauza bat, eta da, errealismoa edo errealismotik hitz egin behar dugu, hau da daukagun errealitatea eta ezin da besterik egin. Beraz, ez da aldaketarako nolabait, proposamena, kontrakoa. Ezin da ezer egin. Ezin da ezer egin, berdin fatalismoa, lehen ikusi duguna. Eta badago beste pragmatismo bat, adibidez nik hartu dut hau Isabel Stengers, filosofoaren lanetik, berak esaten du, orain ikusiko dugu, pragmatismo nolabait espekulatzaile bat behar dugula, espekulatibo bat behar dugula, eta kontuan hartu behar dugu beti egoera jakin batean egin daitekeena hurrengo urrats hori, Badiouren hitzetan, ez dela ildo bakar bat, ez da aukera bakar bat, beti egoten dira aukera asko. Errealitate itxi batean ere aukera asko egongo dira eta, pragmatismo espekulatiboaren lehenengo lana da aukera horiek zabaltzea, mahai gainean jartzea, erakustea eta jendeari horiek ere posibleak direla erakustea. Hau da, posible batzuk daude, ez posible bakar bat. Erreferentziazko artikulu bat, hau adibidez da hori, Posible horiek gainera insistenteak dira. Behin da berriro agertuko zaizkigu eta behin eta berriro pragmatismo dogmatiko eta nolabait botere, pragmatismoa deitu dudanak posible horien insistentzia isilaraziko du, behin eta berriro. Eta posible bakarra dagoela erakutsiko digu behin eta berriro. Isabel Stengers eta bere, Didier Bevaix, horiek hartu dute ideia nolabait, William Jamesen lanetik. William James izan zen, pragmatismo amerikarren eskola horretan edo izan zen bitxiena, nire ustez. Lehen, Albak aipatu du Ernst, Blochek egin zuen oso irakurketa txarra Jamesen lanei buruz, baina Stengersek hartzen du beste zerbait, eta hartzen duena da azken finean, James oso antideterminista eta oso antifatalista zela, eta beti hitz egiten zuen, materialismo pluriverso batetik, hau da, ez daukagu uniberso bakar bat, eta edozein egoera materialean, aukera asko egongo ditugu beti, egongo, edo, osea, barkatu, izango ditugu beti, egongo dira beti. Lau ideia honetaz, Jamesek, bota zuen esaldi famatuena, seguruenera hor erdian daukazuena da, lehendabiziko ekintza askea askatasunean sinestea da. Aske naizela sinesten dudanetik, hasiko naiz aske izaten. Baina hori ez da nahikoa. Hori adibidez gaur egun, Jamesen, lanetik egiten diren, beste irakurketa merke batzuk, adibidez psikologia positiboarenak, eta horiek esaten digute horrekin nahikoa da. Sinesten baduzu libre zarela, libre zara. Ez, ez da nahikoa. Horrek egiaztapena eta gauzapena behar du. Eta horrexegatik pragmatista izateko benetan ez da sinetsi behar. Sinesten duzuna gauzatu behar duzu. Gauzatzen duzu, sinesten duzuna gauzatzen baduzu, sinesten duzuna lan hipotesi moduan erabiltzen ari zara. Hau da, planteatu duzun zure jardunaren bitartez lortuko duzun, egiaztatu nahi duzun hori lortuko duzu. Adibide bat, beste adibide bat. Iazko Irungo alardea. Galdetu zioten Urkulluri zer egingo zuen, eta berak erantzun zuen. Ikusiko duzu non egongo naizen. Egon behar dudan lekuan egongo naiz. Manu Lezertuak Arartekoak esan zuen, oso garrantzitsua da ordezkari politikoek esplizituki aitortzea zer nolako ekarpena egiten duten urtero urtero Irungo kaleetan berdintasunezko alardea antolatu eta ospatzen duten gizon emakumeek. Hau da, Hori erreibindikatu behar dute politikoek. Bueno, Urkullu ez zan joan Irunera, jakina. Ez zen agertu. Eta gainera gero esan zuen. Bueno, ez, hori konpontzea ez dago politikoen esku. Hori hango, Irungo, jendeek konpondu behar dute. Haiek hitz egin behar dute. Eta esaldia zelan zen, bueno, elkarrizketa zintzo baten bidez konpondu behar dute hau dana. Eta nire galdera da, zein da hemen pragmatikoa? Zein da benetan lan hipotesia egiaztatzen eta gauzatzen ari den eragilea? Nik erantzuna, claro, adibidea horretarako hartu dut. Erantzuna da, pues, alardea egiten dutenak. Alardea egiten dutena dira pragmatikoak, eta Urkullu idealista utopiko huts eta inoso bat, baino ez. Hango jende konponduko dute. Ba, bueno, azkenean, hemen ikusten da oso ondo lehen aipatu dudan diferentzia pragmatismo dogmatiko bat, bere burua, dogma gisa hartzen duena eta esaten duena, bakarrik ikusi eta aztertu behar ditugu zer lortuko dugun honen bitartez. Instrumentalismoa da hori, pragmatismoa baino. Eta ordun, lortzen dugunaren balioaren arabera, aurreikusi ahal dudan efektuaren arabera, egingo dut edo ez dut egingo. Hori pragmatismoa dogma gisa hartzea da. Eta azkenean esaten ari dana da pragmatismo dogmatiko horrek esaten duena. Ezin da ezer egin. Etsipena, fatalismoa. Ah, konponduko da, bo, denbora behar dugu, ezin da ezer egin. Ez egin ezer, zertarako, ez naiz joango. Eta beste aldetik kontrakoa daukagu. Daukagu benetako pragmatismoa nere ustez, eta kasu honetan nik esango nuke pragmatismo iraultzaile argi bat. Bai, egin daiteke. Eta guk lan hipotesi bat daukagu. Eta lan hipotesia da justizia, bueno, hipotesia da justizia, eta lan hipotesia da gure herrian, eta berdintasuna, eta gure lan hipotesia da gure herrian, jaietan, emakume eta gizonak, edo edonor, edo zertan, eta modu aktibo batean, kasu honetan ekitaldirik nagusienean, edo parte hartzeko eskubidea duela, eta gainera egin egingo dugu. Egin egingo dugu. Egiaztatuko dugu hori posiblea dela eta gainera egia dela. Egiaztatzen baldin badugu, eta hau ja hitz joko bat da euskeraz, egiaztatzen baldin badugu zerbait, ideal bat, egiaztatzen dugu, hau da, egia bihurtzen dugu. Eta horrexegatik esan ahal dugu, egiak direla, Jamesek esango zuen hori, egiak direla egiaztatzen ditugun idealak. Hori da egia. Bestea ez da egia. Bestea gezurra da. Bueno, labur, hitz egin dut pragmatismoari buruz eta hitz egin dut oro har, baina pragmatismo iraultzailea zerbait bereziagoa da. Hemen ja sartu behar dugu iraultzaren ideia, baina kasu honetan ere iraultzaren ideiari buelta bat edo beste eman behar diogu, eta nik hemen proposatu dudana pragmatismoaren ikuspegitik da, pentsatu behar dugula iraultza ez bakarrik, ez dut esan nahi hori ez denik, ez bakarrik bapateko, bueno, bapateko hori ere zalantzan jarri behar dugu, baina ez bakarrik gertaera handi baten modura, goitik behera egoera bat aldatu edo sistema orden bat aldatuko duena, pentsatu behar dugu orden horren gako nagusiak aldatzen baldin baditugu gure eguneroko, adibidez, jardunetan, jardun horiek ere iraultzaileak dira. Eta jardun horiek iraultzaileak dira iraultzaren nolabait ideal hori betetzen eta gauzatzen eta egikaritzen dugulako. Beraz, pragmatismo iraultzailea ez da iraultza prestatzea bakarrik, lehengo modura pentsatuko genukeen modura. Iraultza gauzatzea da. Ez denetan, ez osorik, ez alde eta zea guztietako, baina bai bere gako nagusi horretan, gure jardun hurbilean izan daitekeen horretan. Baina hori asmatuta zegoen, hori nik pragmatismo iraultzailea erabili dut hemen, ematen du, horrexegatik erabiltzen dut, oximoron baten antza duelako, ez? Pragmatismo eta iraultza, kontrakoa dira. Ba ez. Batu behar ditugu eta batuta zeuden praxi iraultzailearen kontzeptuan, aspalditik, baina nik uste dut neurri batean ahaztu dela, edo, bueno, nahastu dela, berdin zait. Zelan goaz denboraz, barkatu, Lorea? Vale. Praxiari buruz oso azkar. Lehenengo oso esaldi famatua denez ere ekarri dut, baina bueno, Marxek esan zuen filosofoek mundua era desberdinetara interpretatu besterik ez dute egin, eta kontua mundua aldatzea da. Hau da, danok ezagutzen dugu esaldi hau. Marxek ez zuen esan nahi mundua interpretatu behar ez dugunik, orain arte, edo, bueno, ordura arte hori baino ez zutela egin filosofoek, eta zerbait gehiago egin behar zala. Zer egin behar zen? Aldatu. Hau da, interpretazio baten arabera ikusten baldin baduzu mundua ezinezkoa dela, hau ezin da jasan, hau ez da bideragarria, hau ezin dugu gehiago aguantatu, hau bidegabea da, hori interpretazio hori egiten baldin baduzu ez geratu hortan. Hasi hori gauzatzen, hasi hori egikaritzen, eta ez pentsatu hori gainera gauzatuko duzula hemendik 20 urtera edo ez, zure hurrengo urrats horretan, Badiuk esaten duen moduan, zure hurrengo urrats horretan nola materializatuko duzun zure interpretazio hori. Hori da gakoa. Marxek bereizi zituen, bueno, lehenengo Marxen lanean praxiaren kontzeptua oso zabala da, lotuta dago erabat gizaki edo pertsona edo humanitatearen esentzia jotzen zuenarekin, lana, lan sortzailea, hau da, gure mundua, gure errealitatea, gure ingurua aldatu beharra daukagu, hori da gure nolabait, gure natura esango zuen berak, eta harremanetan sartzen gara, abestian bezala, harremanetan sartzen gara gure inguruarekin, gure natura inguru horrekin, eta aldatuz, bizi beharra atera behar dugu. Hori Marxen ideia nagusia ibilbide horretan. Hori gainera jendearekin egiten dugu. Nahi eta nahi ez, soziala gara zentzu guztietan. Beraz, taldean, elkarlanean, hasten gara mundua aldatzen, hasten gara geure burua aldatzen, eta hortatik nolabait garatuko dugu garena edo izan gaitezkeena. Gertatzen dena da askotan, tartean, harreman horiek antolatzen direla, ez bakoitzak bere garapen hori nolabait lor dezan, baizik eta garapen horretatik, hau da, bakoitzak duen mundua aldatzeko eta bere burua aldatzeko duen gaitasun eta jardun horretatik, nolabait, egin ahal duena, privatizatzeko, interferentzia bat egoten da. Horri, hain zuzen, deitu zion alienazioa. Alienatuta gaude gure lana, gure lanaren produktua, gure lanaren produktua izan beharko zuen geure buruaren garapena, gure duintasuna hitz batean, esplotatu egin dutelako. Lapurtu egin digute, bahitu egin digute, eta hori dana, etekin bat ateratzeko. Bueno, hemen daukazue, beraz, Marxen lanean praxia txarra izan daiteke. Izan daiteke praxi alienatzaile bat. Eta praxia izan da, eta hori da berak inguruan ikusten duena. Eta lortu behar da, praxi askatzailea edo askea, lortu behar dugu. Eta horretarako bidea iraultza da. Praxi aske hori lortuko dugu, praxi alienatzaileari kontra jartzen baldin badiogu praxi iraultzaile bat. Beraz, bidea nolabait praxi iraultzailearena da. Nola egiten da hori edo zer izan daiteke hori? Bueno, hemen daukazue oso laburtuta, eta orain hasiko naiz nere lehengoa errepikatzen. Praxi iraultzailea, azkenean praxi askatzaile, praxi askatzailea esaten dugunean edo aske esaten dugunean kontuan hartu hori dela, nork bere burua eta bere ingurua aldatzea besteekin batera elkarlanean, hau da, bizi beharra, baina libre. Eta lan horren bitartez ez bakarrik nere burua garatu, bestearen duintasuna ere garatuko dut. Hori da Marxen nolabait utopia. Bueno, berak jarri zion izena, dakizuenez, komunismoa. Lan hipotesi gisa ulertu ahal dugu praxi iraultzailea. Lortuko dugu komunismo hori, hau da, lortuko dugu gizarte bat nun bakoitzak egingo duen lan hori izango da bere burua, sortzeko eta bere duintasuna objetibatzeko, materializatzeko lan bat, eta honela ere besteen duintasuna materializatuko duen, eta hori lortzeko gure lan hipotesia da praxi iraultzailea bera. Nola egin behar dugu hori? Hor daukazue Marxen nolabait aukera. Lehenengoa, sufrimendua azaldu behar da. Pasioei hitz egin behar zaie. Minai, baina minari eta desioari ere bai. Hitz egin behar zaie. Baina ez da horretan ez gara horretan geratu behar ze pasio horiek normalean pasio alienatuak izango dira. Errealitatearen ulermen kritikoa behar dugu. Ulertu behar dugu zergatik gaude, adibidez, zergatik gauden esplotaturik, zapaldurik, bazterturik, zergatik, hor agertzen den moduan, botere erakunde eta harreman sozial horiek, alienatu gaituzte. Hori ulertu behar dugu. Beraz, ulertu behar dugu zein den oinaze eta mina eta desio eta nahia eta horien, hau da, pasioen, azken finean, pasioen nolabait egituraketa soziala, zein den jatorri sozial hori. Ulermen kritiko hori behar beharrezkoa da, eta ulermen kritiko hori azkenean da egoeran dauden indarrak eta dauden egituraketa zein diren ulertzea. Eta harremanak, egituraketa esaten dudanean, da nola antolatu diren harreman sozialak momentu batean, egoera jakin batean, eta abar. Eta hori ulertzen ez badugu, ulermen kritiko barik, ezin izango dugu benetan errealitate horretan ezer efektiborik egin. Askotan ulermen kritikoa oso nekagarria da. Lan asko egin behar da. Igual irakurri behar da asko. Nik ez dut esaten bakarrik ulermen kritiko nolabait arrazional bat lortu, edo teoriko bat lortu behar dugunik. Ulermena, badakizue, ulertu ahal dugu, ulermen hitza, ulertu ahal dugu, batetik, modu teoriko batean, ulertu dut ondo zein den kausa edo zein den edo zein izan daiteken honen baldintza eta ulertzen dut zergatik gertatzen dan hau edo gai naiz teorikoki hau azaltzeko, edo ulertu ahal dugu beste modu batera, eta beste modu hori da, ulertzen dut ondo, usaindu egiten dut, ikutu egiten dut, ikusten dut. Eta azkenean horri deitzen diogu ezaguera edo sena, baina hortan sentimenduak eta emozioak sartzen dira eta hori ere oso importantea da. Lehen aipatu dut, lehen esan dut. Gehienetan ezkortasunetik abiatzen gara eta ezkortasuna benetan gehienetan emozionala da. Ezin dugu hau gehiago jasan. Orain, zenbat, bueno, modan jarri izan hori, haserre, indignatu edo zelan esaten zuten. Bueno, horretan geratuko bagina dena den, oso bide txikia eta laburra egin dugu eta ez gara mugitu kasi-kasi haserralditik, ez? Horrexegatik ulermen kritiko, honetan ikusi behar ditugu alde biak. Alde nahi baldin baduzue emozional hori, eta beste alde, no, neurri batean teorikoagoa edo nahi duzuen moduan deitu. Eta hori dena egin behar da Marxen, jarrera honetan, egin behar da helmuga utopikorik eskaini gabe. Marxek ez zuen nahi hitz, ez zuen hitz egin apenas, gizarte komunistari buruz. Nola izango zen hori? Zer gertatuko zen? Ez zuen apenas gauza handirik esan, Eta gainera ez zuen nahi. Ez zuen nahi. Utopien kontra zegoen. Utopia horien kontra zegoen. Eta utopia horiek, gainera, beraentzat idealismo hutsa ziren. Ez zioten jendeari azaltzen zergatik ari zen sufritzen benetan. Ez zioten esaten zein zen sufrimendu horren benetako jatorria. Eta hori azaldu barik, ez badakigu zein den benetan horren atzean dagoen gakoa, nola aldatuko dugu egoera? Ezin izango dugu. Saiatuko gara beti gauzak aldatzen edo zerotik, edo ez gauden tokitik, eta bar. Terry Eagletonek kontatzen du, oso txiste ona da, bueno, txiste edo, kontatzen du, bueno, berak esaten du irlandar, prototipiko batek esango lukeela, ez? Galdetzen baldin badiozu irlandar bati, hemendik geltokira joateko bidea zein da? Eta erantzun tipiko bat omen da, geltokira joateko hobeto beste leku batetik hasi. Terry Eagletonek esaten du, hori zen, sozialista utopikoen, ideia, ez? Hemendik hasi ezkero, buf, ez dugu lortuko, bueno, baina beste toki batetik hasiko bagina, Nik imaginatzen dut, adibidez, pues ez dakit, utopia bat jarri, euskal estatu independente bat izan daiteke utopia bat. Daukagun egoeratik hastea oso bide txarra. Hobeto beste egoera batetik hasiko bagina. Jakina, beti, gauza guztiekin, ez da? Baina aukeratu ahal dugu benetan nondik hasiko garen? Ezin. Eta ezin baldin badugu aukeratu nondik hasiko garen, zer egin behar dugu? Ondo ezagutu non gauden. Oso ondo ezagutu non gauden. Eta oraingo egoera honetan, hurrengo urratsa zein izan daitekeen. Ez hemendik ez dakit zenbat kilometrotara daukagun urrats hori nola egingo dugun. Ze batek daki zelan egingo dugun hori, bidean galtzen baldin bagara behin eta berriro. Eta gainera igual ez dugu guk egin behar bide hori. Igual beste batek egin behar du bide hori. Bihar etzi jaioko den batek. Esango diogu zein den bidea, edo berak egin beharko du berea. Guk egin behar dugu gurea orain, momentu honetan. Eta urrats horretan jakin behar dugu, urrats horretan jakin behar dugu metaforarekin jarraitzeko, betetzen ari garen bidea edo ez. Ez helmugara heldu garena, eta holan helduko garen. Ez, bidea betetzen ari gara edo ez. Eta bidea kentzen baldin badugu, metafora ahaztu, besterik gabe, jakin behar dugu egiten ari garen horren bitartez, gure ideal utopiko horren zentzua gauzatzen dugun edo ez. Gauzatzen dugun, lehen esan dudan moduan, zati batean, parte batean, alderdi batean, neurri batean. Claro, neurri osoan, eta oso osorik gauzatu nahi baldin baduzu zure ideal hori, seguruenera beste toki batetik hasi beharko duzu bidea. Baina saia zaitez orduan beste toki horretara joaten. Bueno, hori zen gutxi gora behera Marxek esaten zuena, eta nik ere bat egiten dut horrekin. Bueno, uste dut bukatu behar dugula, beraz aurrera egingo dut, ikusten duzuen materia sozialari buruz hitz egin nahi nuen, jakintzaren auzia ere aipatu nahi nuen, baina irudimen immanenteari buruz hitz egin nahi nuen, eta hitz egin nahi nuen utopiak, bueno, hau oso interesgarria da, da Jamesonen beste aipu bat, eta gustatzen zait batez ere azpimarratu dudana. Bera, utopologiari buruz ari da hitz egiten, eta zertarako balio duen, edo nik galdetu dudan moduan zertarako balio behar duten, zea utopiek, eta esaten du, bueno, ba, zentzu horretan utopologiak edo berpiztuko ditu gogoan aspaldi lokartu diren alderdi batzuk. Erabili gabe atrofiatu diren irudimen politiko, historiko eta sozialaren organoak. Atrofiatuta ditugu, egia da. Aspalditik landu ez ditugun praxiaren giharrak. Baina praxiak, Jameson, marxistaren aldetik, ba, nik, adierazi nahi izan dudan modutik jotzen du. Egiteko ohiturarik gabe, ez da sublimatuta ere, ahaztu ditugun keinu iraultzaileak. Bueno, horiek guztiak berpiztu eta, nolabait terrebatu behar dira, azkenean praxian bertan. Baina zoritxarrez praxi komunista, hau da Marxen, praxi hori, edo praxi iraultzailea, trebatzeko oso leku gutxi daukagu. Oso leku gutxi. Oso kiroldegi gutxi dago kirol horretarako. Badaude, eta hemen ere, jardunaldi honetan, ikusiko dira batzuk, badaude, eta horrexegatik mimatu behar dira. Baina ez dira asko. Eta bukatzeko, holako hitzaldi batean Zizek ezin dugu ahaztu, eta aipu bat ekarri behar da beti, pues nik ekarri dut bat. Hau da, ez dugu gogoratzen orain liburua, bai, Trotskiren aurkezpen edo Zizekek idatzi zuen liburu bat Trotskiri buruz, Trotsky aurkezten, ez? Eta esaten du Trotskik amets bat izan zuela, eta amets horretan Lenin agertzen zitzaiola, Lenin hilda dago, baina Lenin horrek ez daki, ametseko Lenin horrek ez daki hil dela. Eta hor, bueno, elkarrizketa bat daukat, eta bar. Eta Zizekek esaten du, hilda dagoela ez dakien Lenin horrek irudikatzen du ez dugula proiektu utopikoei uko egiteko gogorik. Ez dugu gogorik, behar ditugu. Ez ditugula gure egoeraren mugak onartu nahi. Hau ezin da jasan, hau ez da bidezkoa. Egoeraren mugak ez ditugu onartu nahi. Ez dugu bat egin nahi hasieran azaldu dudan Fischerren errealismo kapitalista horrekin. Lenin hilkorra zen eta okerrak egin zituen denok bezala. Bada ordua beraz, hiltzen utz diezaiogun eta gure arazoei modu pragmatiko batean, ez ideologikoan, eut diezaiegun. Zizek ez da pragmatismoarekin lotzen askotan, Ez dugu, baina hemen berak holan esaten du. Hala ere, Leninek bizirik dirau beste zentzu batean, bizi da Alain Badiuk emantzipazio unibertsalaren betiereko ideia deritzona Gorpuzten duen neurrian. Ideia hori gorpuzten duen neurrian, Lenin sinbolo moduan bizirik dirau. Alegia, porrotek eta hondamendiek ezabatu ezin duten justiziaren aldeko borroka eternala gorpuzten duen neurrian. Goian daukazue pragmatismo horren deia, eta behean daukazue nolabait ideal utopikoen aldeko deia. Biak batuta, lehen aipatu dudan eta nik defendatu nahi izan dudan, pragmatismo iraultzailearen ideia, edo beste modu batera, eta klasiko den ja Marxen lanetik hartuta, praxi iraultzailearen defentsa. Hemen bukatzeko biak dituzu. Ondo uztarturik gainera. Bueno, eskerrik asko Edu, eta zuek ez preokupatu ze Eduren artikulua udazkeneko Jakinen agertuko da. Orduan, bertsio luzea, bai, hori negoziatuko dugu, praxia egingo dugu. Galderarik, iradokizunik, komentariorik? Bai, eskerrik asko Edu. Oso interesgarria, jakina. Ondo, ez, ohartarazi diguzu utopismoak izan ditzakeen mugak, ahuldadeak, arriskuak eta abar. Baina nik galdetu nahi dizut ia pragmatismoari ere ikusten dizkiozun horrelako mugak, ahuldadeak, arriskuak eta abar, ez? Ze igual eguneroko hizkeran askotan, erabiltzen dugu pragmatismo hitza, norabide honetan, ez? Tokatzen da pragmatikoak izatea. Eta horrekin esan nahi dugu, onartu behar ditugula ditugun baldintzak. Ez? Orduan, ezin dugu egin nahi dugun bezala, baizik eta ahal dugun bezala. Ez? Eta ulerkera honetan ere arrisku batzuk ikusi daitezke, ez? Nahiko begibistakoak. Orduan horren inguruko hausnarketatxoa ere eskatuko nizuke. Bai. Ea pragmatismoari ere ikusten dizkiozun ahuldadeak, arriskuak, dagoenaren erreprodukzioan jaustea, norabide horretan. Bai, kontzeptu hauek guztiek daukate arrisku bera. Ba, idealismo, pragmatismo, utopismo, nahi duzu, guztiek daukate, ez? Eta bihurtzen dira erretorikan bihurtzen dira arma, ez? Eta azkenean galtzen dugu bistatik zer esan nahi duten edo zertarako erabiltzen dugun hobeto esan. Eta nik esan dut pragmatismoa eskuinari egin zaion opari bat da. Eta horrexegatik erabiltzen den gehienetan erabiltzen da esateko ezin dela ezer egin. Ezin dela ezer egin, edo besterik ezin dela egin. Ez dut azaldu ondo, azkar ibili naizelako, Isabel Stengersen lanean berak bereizten du, nolabait, posible eta probable. Eta esaten du, badago nolabait, pragmatismo bat, probable pragmatismo bat, eta azkenean horrek egiten duena beti izaten da, ja berez probatu dena, gertatu delako edo holan egiten delako, horri ematen dio, nolabait, posible izatearen tasun hori. Hau da, bakarrik egin daiteke probablea dena. Hau da, ja probatuta daukaguna. Frogatuta eta probatuta, gauza biak. Hau da, egin dugu, eta egin dugunez badakigu holan egin ahal dela. Eta berak esaten du, ez, posibleen pragmatismoa aldarrikatu behar dugu, eta posibleen pragmatismoa abiatzen da, nolabait ideia batetik. Ideia da, egoera edozein egoeratan aukera asko daudela. Edozein egoeratan aukera asko daudela. Zuk aukeratu, hor baduzu lan bat, aukeraketa. Beste bat, ze xede edo helburu bete nahi duzu? Zein da zure xedea? Ez printzipioa, xedea, lortu nahi duzuna, gauzatu nahi duzu, egin nahi duzuna, lortu nahi duzuna, zer da? Claro, xedea izan daiteke zure interes propio, edo izan daiteke interes kolektibo bat, edo izan daiteke, lehen esan dudan moduan, ideal utopiko bat, xedea. Hurrengoa, bete duzu? Demagun zure xedea dela, xede benetan, xede kolektibo, eraldatzaile, neurri baten iraultzailea nahi duzuna. Bete duzu, zelan jakingo duzu? Hor eztabaida beti izango dugu irekita. Eta eztabaida hori da hain zuzen neurri handi batean, eztabaida ideologikoa eta politikoa eta estrategikoa eta abar. Erantzun argirik dago? Ez, hau ez da psikologoek saltzen dituzten metodo horiek bezalakoa, kontrakoa da. Lana eskatzen du. Eta lana, eta gainera eztabaida eta politika eskatzen du, eta antagonismoen nolabait kontra zera hori eskatzen du. Leninek adibidez idatzi zuenean Zer egin, Lenin aipatu behar da ere, bai. Idatzi zuen nola lortu, nola lortu. Nik esan dut lehen, nola baino, etengabeko lana da, hori egiten ari garen ala ez jakitea. Ebaluazio bat, azkenean, oso modakoa dira, ez? Baina hori egiten da zenez, neurri handi batean. Bete dugu ez dugu bete. Jarri dudan adibide hori, alardeena. Nik uste dut hortan ikusten da oso ondo, bete dutela, badakite. Lortu dute nahi zutena, ez, oraindik ez, jarraitu beharko dute. Beste batzuk esango dute hau ez zan bidea, beste bide bat, eta eztabaida edukiko dute, seguruenera. Baina azkenean hor parte hartzen duten guztiek sentitzen dute bete dutela xedea, seguru nago. Eta azkenean, aukera, pragmatismoaren kaltea da, nik holan deitu dudan hori pragmatismo dogmatikoa. Hau da, azkenean instrumentalismo huts bat. Pentsatzen duzunean ez ekintza zure xedea lortzeko, pentsatzen duzunean etekina zein den eta horren arabera egingo dute, ez dute egingo. Etekinaren arabera. Pentsatu nola lortu nahi duzun hori, eta orduan, eta nola esaten dudanean, esaten dut oso modu materialista, posibilista. Nola lortuko duzun nahi duzuna, baina ez aldatu nahi duzuna. Hori da pragmatismo dogmatikoari eta pragmatismo normalean kalean erabiltzen den pragmatismo horri mein egitea. Hau da, aldatuko dut nire helburua, nire xedea, eta edo nire xedearen nolabait gauzapen txiki bat ez dut egingo, ezin dudalako egin osoa. Orduan, berriro jausten gara, nik hasieratik esan dudan moduan, kritikatu nahi dudan fatalismoa. Hau dana azken finean fatalismoaren kontrako defentsa, bueno, kontrako nolabait aldarri bat baino ez da. A ber, Edu, ai, ama. Ura, ura. Bai, bai. Zure hitzaldia entzunez, etorri zait gogora azken aldi honetan ezagutu dudan, bueno, nik deituko diot pragmatismo iraultzailearen adibiderik ederrenetako bat, lurralde askearen mugimendua. Eta horri buruz galdetu nahi nizun, nola pasa den udazkenean, kaleratu zuten liburuxka bat 100 konpromisoekin, eta 100 konpromiso, bueno, eskatzen edo proposatzen ziren, hori egunerokotasunean, zuk zeuk hartzen duzun auto horietan, gizartea aldatzeko, ez? Ez dakit ezagutzen duzun mugimendua, ez? Horren kontura nahi nizun nik eskatu, iritzia, ez? Bueno, gauza bi, ez, mugimendua ez dut ezagutzen, baina, bi. Lehenengoa, bizitzan pragmatismo iraultzailetik kanpoko gauza asko egin beharko ditugu, eta egingo ditugu. Nik ez dut defendatzen inondik inora, altxatzen garenetik eta ohera joaten garen arte iraultza egiten ibili behar garenik. Hori bat. Nire jarrera da, errespetatzen dut, kontrakoa uste duena. Beste bat, eguneroko bizitzan, denok bihurtu ahal gara, neurri horretan, esan nahi dut, militante sutsu edo santu, berdin zaite hitz. Baina, aldi berean, ulertu behar dugu, erritmo horretan ezin dala bizi. Esan nahi dut, eta oso errez jausten gara horretan. Nik defendatzen baldin badut pragmatismoa ez da eguneroko jardun guztietan, helburu iraultzaileak sartzeko. Nik defendatzen dut helburu iraultzaileak sartzen ditugunetan, izateko Ideia argi bat gauzapen, egiaztapen, egikaritzeari buruz. Hau da, helburu iraultzaile horiek bete behar ditugu. Eguneroko jarduna da, 24 orduko jarduna da, nik ez dut hori uste. Politizatu behar da bizitzaren alde oro? Bai. Baina egin ahal dugu hori eta etengabe egin, nolabait, saltu ikaragarri bat beti egunero gauden egoeratik nahi ditugun xedeetara eta hori, nik ez dut hori defendatzen. Alde horretatik, nahiko, ez dakit nola esan, bueno, nere jarrera da, esan nahi dut, pragmatiko iraultzaile izango naiz, batzuetan, eta beste batzuetan pragmatiko dogmatiko izango naiz, seguru. Seguru. Eta nik uste dut gainera hor, batzuetan, gertatzen zaigu gauza bat, eta da, ahazten dugula pragmatismo iraultzaile edo gutxienez eraldatzaile honen ezaugarri bat azpimarratu dudana, eta da ekintza sortu behar dela dugun egoera horretatik, eta ez nahiko genuken beste puntu batetik. Gauden tokitik aritu behar dugu. Eta gauden toki horretatik, batzuetan gure ikusmena eta gure ulermena oso mugatua izaten da, eta behar dugu beste batzuen laguntza ulertzeko modu zabalago batean gertatzen ari dena, edo ulertzeko beste leku batzuetatik zer gertatzen den. Baina, claro, modu berean ulertu behar dugu besteak ere beste posizio eta beste abia puntu batean daudela, eta ezin zaiela eskatu, pues ez dakit, nik nere buruari eskatuko niokeen moduan, edo gehiago. Ez dakit ulertu den esan nahi duena. Aprobetxatuz, aurrean daukagula psikologo bat. Ez. Bueno, hemen igual zure aurrean bai, Niri holan iruditu zait. Psikologiatik, hitz egiten diguzula. Nik galdera bat egin nahi dut. Ekologistek, planteatzen dugun kolapsoa, guk egiten dugun krisi ekologikoaren aurreko irudikapena da kolapsora goazela. Hori fatalista al da. Hori katastrofista al da. Ze gomendio emango, ez dakit, emango diguz, ez izateko fatalista. Nolabait hori pragmatiko iraultzaileak izateko, euskal ekologistek zer esan behar du? Bueno, nik, hasieran, kasi-kasi ez dut esan, baina kontrako, adibide moduan nuen, Katastrofismo hori, katastrofismo hitza ez dakite jarri behar dugun, baina bueno, kolapsoaren ideia eta hori dana, azken finean da, errealismo kapitalistari, aurre egiteko erakutsi behar den ezintasuna. Hau ezin da izan. Holan ezin da jarraitu. Hau aldatu beharra dago. Hori da, hain zuzen, fatalismoari aurre egin, ezin dugu ezer egin esaten denean, eta egin egin behar dugu. Azken aukera izan daiteke, baina egin egin behar dugu, eta gainera hori urgente, premiazkoa da, zerbait egitea. Beraz, hori fatalismoa alde horretatik ez da. Beste kontu bat da, batzuetan, nahasten dira fatalismo, determinismo eta nolabait baldintzak. Edo, nahi baldin baduzu modu zabalago batean esan da, egoeraren indarra. Eta historiaren indarra nolabait. Fatalismoa azkenean, nik lotzen du beti, ekintzarekin. Ezin da ezer egin, zertarako arduratu, zertarako kezkatu horrekin, ze, ezin dugu ezer egin. Determinismoa, neurri batean fatalismoaren antzekoa da, hau da, guk kontrolatzen ez ditugun indar eta eragileek eragiten digute eta guk kontrolatzen ez ditugunez nola, eragingo diogu guk geure bizitzari, horiek duten boterea eta eskumena eta ahalmena ez badaukagu. Baina neurri batean determinismoak ere esaten du, bueno, gauzak holan izango dira, baina horrek ez du esan nahi zuk ez duzu parte hartu behar ez duzunik. Lagundu behar duzu, gauzak holan izan daitezen eta kontra egin ahal zaio. Determinismo horretan esate baterako, gaur egun denok, hemen gauden guztiok, lagundu diogu adibidez kolapso hori gerta dadin. Eta lagundu diogun neurrian badakigu ordun kontrakoa egin dezakegula. Laguntza hori ukatu ahal diogula neurri batean edo bestean. Baina hori berriro esaten dut, hori, Erakutsi behar da eta irakatsi behar da eta jakin behar dugu eta trebatu behar gara ere horri aurre egiten. Pues, garraioaren kontua, adibidez. Argi eta garbi. Edo, bueno, zaborrarena hemen aipatu al da. Zaborrarena, ez dakit. Aldi berean ikusten dugu ezin dugula, hori dela nolabait indar guztiek horretara bultzatzen gaituzte, eta azkenean guk egin behar dugula. Txarrena da, ja psikologia aipatu duzula, txarrena da neoliberalismoaren trikimailu psikologiko nagusiena dela beti erantzukizunaren delegazioa. Eta erantzukizun horren nolabait, azken kate begia gu gara, eta orduan errua gurea da. Are gehiago, errua zurea da, Iñaki. Kolapso horren errua zurea da. Claro, hori esaten digute. Banakatzen dugu ardura, banakatzen dugu, hau da, banakatzen dugu erantzukizuna, eta gero ahazten dugu egiturak daudela, sistema bat dugula hortan, eta ez dala kontu, horrexegatik esan dut hasieran, oinazea, mina, desioa, ez dira egoera subjetiboak. Egoera objektibo baten bizipenak dira. Subjektiboa alde horretatik, baina langile baten mina, prekarizatutako gazte baten mina, ez da bere mina, inondik inora. Hori gainera, lehen esan dut, Marxek azaldu zuen oso ondo, eta kasu honetan ere bai. Orduan, fatalismo ez da determinismoa, eta determinismoa ez da hurrengo urratsa, ez da ulertzea zein egoeratan gauden, zein den gure ingoera, eta egoera horretan zer muga eta ze aukera edo ahalmen ditugun. Egoera guztiek, egoera orain edo inguru, sozial eta, zera, sozial guztiek egiten gaituzten neurrian mugatzen gaituzte, baina aldi berean ahalmenak ematen dizkigute. Mugak askotan, nabaritzen ditugu eta bizitzen ditugu, mugak direlako, eta orduan gure desion, gurarien eta gure sedeen mugak direlako eta talka egiten dugu haiekin, baina askotan ez gara konturatzen zein diren gure ahalmen, aukera, edo beste modu batera esanda gure baliabide zein diren. Horiek ahaztu egiten ditugu. Ez dakit erantzun dudan nahiko. Eta gauza bat, psikologoa ez, filosofoa eta soziologian doktorea. Osea, que psikologiarekin, nondik? Hemen utziko dugu saioa, orain bazkaria eta 5:00, 10 gutxi, 5 gutxitan berriro hemen izango gara, zaintzaren inguruan.